Zatiki jabrekoen eraketekin jarraitzeko, orain ingo dugu 55. orrialdeko 35. ariketa. Nezita klasian egin batzuk, ingo ditut danak. Gero saiatuko naz egiten ere, 36 eta 37. ariketak. Ez dakite bideoak dana baten, moda baten ez. Ariketa bakoitzeko bideo bat. Eta ariketa bakoitzean 3 bat eraketak agertu. Bueno, ea denbora emoten dozten. Honetan, daukagu kenketa batuk eta kenketa bat, 3 zatikin artean. Orduan, lehenengo gauza da izendatzaile komuna egin behar dugula. Horretarako, deskonposatu behar ditugu izendatzaile biak. Lehenengo izendatzailea badagoia deskonposauta. Bigarrena, deskonposatzeko atera behar dugu bideke komuna x bidere x-ken bat. Eta azkena, x-karratuken bat, biderke gora berezia da, eta da x-ken bat, bider x-gehi bat. Horan izan da hiru hauek, MKT, zein da? Gogoratu ipin behar ditugula, agertzen diren biderkai guztiak, berretzailerik handienarekin. X-a karratuz agertzen da, x-ken bat eta x-gehi bat agertzen dira. Bai? Eta orduan, hau da danetan ipina behar dugun izendatzailea. Bigara ipintzen, kabitzen jaten hemen, x karratu, x-ken bat, x-gehi bat, gehi, x karratu, x-gehi bat, x-ken bat. Ordena ikusten duzunez, modifikatu indut, baina nahi barik, x karratu, x-gehi bat, x-ken bat, bardin. Eta joan gara ipitzen, zenbakitzaretan zelan geratzen da. Lehenengo kasuan, x karratu egon da hasieran, eta gehitu dugu bidertzen x-ken bat, x-gehi bat. Beraz, goikua, x-ken bi, bidertu behar dugu bider x-gehi bat, eta bider x-ken bat. Bigarren zatikian, x karratu ken x euki dugu, hau da, x karrat x bat eta x-ken bat, hau da, beste x bat falta da, hau da, x-gehi bi, bidertu dugu bider x eta bider x-gehi bat. Bai? Osa, x bat egon da, hemen daukazu, x bider x-ken bat egon da hemen, eta orduan, x karratu ipini bat dugu, beste x bat gehitu dugu, beraz hemen goian x-a, eta x-gehi bat ipini dugu, goian ere x-gehi bat. Vale? Eta maitzeko, hemen, falta banda da x karratu bakarrik, ze, hau da, x-ken bat bider x-gehi bat. Beraz, x karratu. Orain, hemen agertzen diren eraiketak egin behar ditugu. Vale? Bueno, berdin. Ja, dana baten ipiniko. X karratu, x-ken bat, x-gehi bat. Goikua, x-ken bi, bider x-gehi bat, bider x-ken bat. Bueno, hori egin behar da, lehenengo irudietatik bi hartu eta bidertu egun artean, eta gero emaitza bider bestea. X-gehi bat, bider x-ken bat, x karratuken bat denez, aldu egin hemen, x-ken bi, bider x karratuken bat. Eta hori, egin orain, x bider x karratu, x kubo, x bider minus x, minus bi bider x karratu, minus bi x karratu, eta minus bi bider minus bat, gehi bi. Gehi, kasu honetan daukagu, x bider x gehi bat, eta x gehi biaz bidertu. Bueno, x gehi bi, bider x karratu gehi x adibidez. Ingo dugu. Vale? Eta x bider x karratu, x kubo, x bider x, x karratu, bi bider x karratu, bi x karratu, eta bi bider x gehi bi x. Ken, hemen parentesi ipini beharko genuke, baina adierazpen bakarra dagoen, ez x karratu agertzen denez bakarrik, hor ez dago akatzik, akastontorik egiterik, Bueno, ken x karratu. Eta orain, astiro, jongo zarie, bat ere ahaztu barik, ze pilo batek eta pilo bat berridura dauzenez, x berriruaz,
2x berriru, x karratuak ditugu, minus 2x karratu, gehi x, gehi 2x karratu, ken x karratu, minus 2, minus iru, gehi iru, 0x karratu, desagertzen dira. X-ak ditugu, minus x, hemen, eta gehi 2x, x. Eta zenbakiak gehi 2. Zati. X ken bat, x gehi bat. Tontziator, betiko galdera. Simplifikatu alda. Bueno, horretarako, goian agatzen dan polinomioa deskomposatu behar dugu. Baina ez deskomposaketa holan, edo zera almaizik eta simplifikatzeko asmoarekin egiten dugunez, nahiko dako konprobatzearekin, ea, Rufineren bitartez, ea, x-ken batea saldan zatitu, edo x gehi batea saldan zatitu. Zati x ni ikusten dut ezin dela, ez dago x bideren komun goian. Eta horren, jazten dugu Rufin egiteko, bi, 0, bat, bi. Gogoratu, Rufin egiterakoan, amengo koefiziente guztiak positiboak badira, amengo zenbakia positibo ipintzen badugu hemen, ez da inoiz 0 emongo. Vale? Beraz, bakigu, bateaz ez dala urteten, hau da. X-ken batekin ezin izango dugula simplifikatu. Olipinegu minus bat. Bi, minus bi, minus bi, bi, iru, minus bat. Erroa minus bat emoten dago. Orduan, ondarra minus bat emoten dago. Orduan, ezin da simplifikatu. Ze, goiko programean ez daukagu x gehi bat bidatzen. Beraz, amaite dariketa. Orain joko dugu, bera. Bueno, beren kasuan, dago berriro kenketa batzuk, hiru zatikin artean, beraz, izendatzele komuna egin behar dugu berriro. Zer gertatzen hemen? Izendatzele artean, daukagula bigarren mailako bat, ez dana biderkadura berezia, eta deskomposatzeko, hau bai deskomposatu behar dugu, osorik, deskomposatzeko ekuazioaren bitartez egin beharko dugu. Bueno, orduan, x karratu gehi x ken bi berdin zuritatzi eta formula aplikatu. X berdin. Minus b, plus minus, b ber bi, ken lau bider a, bider c, zati bi bider a. Hemen erro barruan, geratzen da bederatzi, bat, minus lau bider minus bi sortzi gehi bat bederatzi, erro bederatzi iru da minus bat plus minus iru, zati bi. Hau da, minus bat gehi iru, bi zati bi bat, eta minus bat ken iru minus lau, zati bi, minus bi. Beraz, deskomposaketa, honen deskomposaketa, MKT egiteko gero, idatziko dugu hemen, bai? X karratu gehi x ken bi, da, x ken bat, bider x gehi bi. Logoratu, x karturen koefizientea bidertzen bat denez ez dugu ipintzen, eta gero x ken soluzio bat, eta x ken bestea. Bigarren zatikia, izendatzailea deskomposatuta dagoia, x gehi bi, eta hirugarrenean, aldu batara bidekai komuna iru. Zaten da, iru bider x gehi bi. Beraz, MKT, zein izango da? Hau, bider iru. Vale? Iru, bider x gehi bat, parkatu, bider x ken bat, atzera botako, parkatu, x ken bat, bider x gehi bi. Ez da ikusten x gehi bi, ez egiten duko eta metira dana, eta da, iru bider x ken bat, bider x gehi bi. Vale? Hau da, MKT. Orduan, hori piniko dugu izendatzeletan. Berdin. Iru x ken bat, x gehi bi, iru x ken bat, x gehi bi, ken iru x ken bat, x gehi bi. Eta orain, zenbakitzaidan agatzen direnak. Bueno, lehenengo zatikian eduki dugu x ken bat, x gehi bi. Irua gehitu dugu, beraz goikua bider iru. Bi x bider iru,
6x. Vale? Bigarrena, x gehi bi uki dugu. Eta hiru bider xken bat gehitu diogu, orduan 5 bider. Hiru bider xken da 15 bider xken bat. Eta hemen lehen uki dugu hiru bider x gehi bi, hiru bider x gehi bi uki dugu, xken bat gehitu dugu, orduan goikua xken lau bider xken bat egin behar. Vale? Orain, zatiki baten ipini, eta jongo gara jazten, 6x, ken, hau parentesiaz ipinolako nuke, baina 15 parentesiarekin bidertzen dagoenez, aldugu ipinolanik, arazo barik, eta ken eta biderkaketa agertzen denez, aldugu ipinolanik. Bai? Dena den, hemen alduzue jun egiten zuzenean biderkaketak. Hori egiten baduzue, kontuz aurreko minusekin. Vale? Horren geratuko da. 6x. Ken 15x gehi 15, minus 15 bider x, minus 15x, eta minus 15 bider minus bat gehi 15. Eta gero, ken eta hemen bai, biderkaketa egin da gero, aldatuko dugu kurra. X bider x, x karratu, x bider minus bat, ken x, minus lau bider x, minus lau x, eta minus lau bider minus bat, gehi lau. Bai? Eta geratuko da, hiru x ken bat, x gehi bi, eta goikua. Nahi zan ezkero alzari jundia egiten. Orduan, x karratuak zenbat? Ba, minus x karratu. Minus x karratu. Xak, 6, ken 15 minus bederatzi, ken gehi bat minus 8, eta gehi lau minus lau. Ez? Bai, gehi 5 minus 10, gehi lau. Ken lau parkatu. Ken lau x. Minus bederatzi gehi 2, ken lau x. Vale. Eta gero da, 15 ken lau, 15 ken lau, gehi 11. Eta hain, zatiki hau ala simplifikatu? Ba, simplifikatzekotan, izango da goiko polinomioan, xken bat edo x gehi bi deskonposaketzerakoan agertzen direlako. Horretarako, Ruffiniren bitartez egingo bagenu, 11 zatigarria izan beharko zen minus biaz eta bateaz. Minus biaz bakigu ez dala, beraz, x gehi bi ezin izango dugula simplifikatu. Bateaz, aprobengo dugu, minus bat, ken lau, 11, eta hemen bat ipini, minus bat, minus bat, minus bost, 6. Ondarra ez duen estero emoten, ezin da simplifikatu. Gogoratu, idatzi behar duzue, zehaitzik ezin dan simplifikatu x gehi biaz. Aipatuz, hau, 11 ez dala zatikzaile, ezin dala zatitu zati minus bi. Bai, edo minus bi ez dala 11aren zatitzaile bat. Edo, hemen, Ruffiniaren bitartez konprobatu ondarra ez duela 0 dute. Vale? Torain, azkena. Berriro, daukogu batuketa dokinketa bat, berriro izenatzaile komuna egin behar dugunez, izenatzaile guztiak deskonposatu behar ditugu. 2x gehi bat ezin da deskonposatu, lehenengo mailakoa da, eta ez dauko biderkai komunik. Bigarren izenatzaile lau gizkarratuken bat, hau, biderkaura berezi bat da, orduan 2x ken bat, bider 2x gehi bat, eta azkena, 2x, bi bider x, vale? Orduan, mkt izango da, danak 2x, bider 2x gehi bat, bider 2x ken bat, vale? Hau, izango da izendatzele barria. Danetan idatziko dugu, vale? Eak egiten jaten. Ez jakabitzen, bai? Zingo dugu. Ibili berrean ametik pasatzen hemen gehi bat ipintzen eta dana, alda egin, baina
Hori dana kendu eta idatziko dugu hemen azpizan. Horan, arazo gutxiago izango dituzue. Azkena da gehi ez, bai. Gehi. Eta orain juten gara betetzen zenbakitzaileak. Lehenengo zatikian bi x gehi bat eduki dugu. Beraz, bi hauek ipini ditugu bidertzen, beraz, goikua bidertu behar dugu bider bi x eta bider bi x ken bat. Bigarrenean, hau da, hauxe, hori eduki dugu, bi x gehitu dugu, bider goiko bi, lau x. Eta azkenengoan, bi x eduki dugu, beraz, x gehi bat, bidertu behar dugu, bider bi x gehi bat, eta bider bi x ken bat. Eta orain, eraiketak egiten jun. Dana baten ez, bi x, bider bi x gehi bat, bider bi x ken bat behian. Eta goian, bidertu ertugu, x gehi bi, bider bi x ken bat. Bale? Bidertzen baduguz lehenengo, bi x, bider bi x gehi bat, emoten dau, x gehi bi, hemen aparte ingot, bi x, bider bi x gehi bat, emoten dau, lau x karratu gehi bi x, ez? Eta hauze, bidertu behar da, bider x gehi bi. Bale? Lau x karratu bider x, lau x berriro. Lau x karratu bider, hauze dala bi, lau x karratu bider bi, gehi sortzi x karratu. Bi x bider x, gehi bi x karratu, eta bi x bider bi, gehi lau x. Bigarrena, ken lau x, eta gero azkena, hemen goian daukaguna, da lau x karratu ken bat, lehen uki duguna. Bider x gehi bat izango da. X bider lau x karratu, lau x berriru, x bider minus bat, ken x, bat bider lau x karratu, gehi lau x karratu, eta bat bider minus bat, ken bat. Eta orain, zenbat berriru, zenbat berri, eta oran jumen behar da bat. Bai? Komeni da, jutea markatzen, erabiltzen ditugunak. Lau x berriru, eta lau x berriru, sortzi x berriru. Karratuak, sortzi, gehi bi amar, gehi lau, amalau. Vale. Eta xak, lau x minus lau x desagatzen dira, eta minus x, eta minus bat. Zati, bi x ken bat, bi x gehi bat. Bueno. Hemen, aproben behar dugu. Karo, behian agertzen diren polinomioak, deskompostuta egon da ere, ez dira Ruffinen bitartez zatitzekuak. Beraz, ezin dugu esan, minus bata, hause, ez denez zatigarri ez dakizeneaz, Ruffinen bit ez. Horren, zein dugu, deskomposatu goiko polinomioa. Horretarako Ruffin aplikatuko dugu, sortzi, amalau, minus bat, minus bat. Azten gara bateaz, adibidez. Sortzi, hogeta bi, hogeta bat, hogei, ez. Minus bateaz, zera joko dugu, bai? Bizkatoran, minus bat. Sortzi, minus bat, minus sortzi parkatu, minus sortzi, sei, minus sei, minus zazpi, sei, bez. Bai? Orduan, zenbaki osoak ez dira. Posible izango zen, zenbaki zatikierrekin, zatikiekin aprobaitzea. Principios, ez dugu egingo. Orduan, ez denez urteten ondo ez minus bateaz, ez bateaz, ez dugu simplifikatuko. Parkatu. Amen, listo, amaituta. Vale?